Egun on guztioi eta ongi etorri, lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiet, Eudeleko teknikariekin batera, gaur aurkeztuko dizuegun ordenantza honen lanketan, bidelagun izan ditugun teknikariek. Lehen momentutik, prest egon baitira, udal guztietzat lagungarri izango den ordenantza honen prestaketan laguntzeko eta bere ekarpenak egiteko. Mila esker, joz bihotzez. Gaur, azalduko dizuegun ordenantza garrantzitsua da udalentzat. Urte luzeetan, udal batzuen eskakizuna izan dena, azkenean, udale jasoko duten diru iturri berri batean bihurtuko baita. Eusko Autonomia Elkarteko edozein udalerritako ostatu establezimenduetako turismo egonaldien gaineko tokiko zerga da. Nahitaezko zerga, naiz eta ostatu plazen kopurua 25-etik beherakoa den udalerrietan udalek 100% arteko gogaria eman ahal izango dioten zerga honi. Baina ez naiz gehiegi luzatuko azalpen teknikoetan. Geroago, Eudeleko teknikariek azalpen guztiak emango dizkizuelako. Urte hasieran, Euskadiko Zerga Koordinaziorako erakundean, 3 foru ogasunek arau foral berri honen aurkezpena egin zuten momentutik, Eudel, udalei laguntzeko asmoz, lanean hasi zen. Eudelek 3 hiriburuek osatutako aurreproiektuen premiazko azterketa talde bat eratu zuen. Udal ikuspuntutik, testu juridikoak hobetu zitazketen gogoetak egiteko. Ekarpen horiek, Euskadiko Zerga Koordinaziorako organoan, otsailaren 26ko bilkuran aztertu ziren eta foru aldundi gehienek beraien gain hartu zituzten. Erakundeen arteko lankidetza eta koordinazio eredua izan dugu zerga berri honen jaiotza. Eudelen ustez, garrantzia handia du zerga honek indarrean jartzeak eta hori 3 arrazoiengatik. Lehenengoa, udalen eta erakundeen arteko lankidetzaren balioa adierazten duelako. Aurreko astean, batzar nagusietan onartu den arau foral hau, agerian uzten du Euskal Alderdiek udalgintzaren estrategikoak diren 2 gairen inguruan adostasunak eraikitzeko duten gaitasuna. Tokiko finantzaketa eta turismoaren fenomenoen aurrean ikuspuntu bateragarria. Eudeletik hain zuzen ere, horren balioa nabarmendu nahi dugu. Lan partekatua, elkarrizketa eta hainbat sentsibilitatearen arteko lanerako eta akordiorako gaitasuna, erronka komunei erantzuteko. Izan ere, horixe da elkarte honen ezinbesteko egitekoa, elkarrizketarako eta lankidetza instituzionalerako gune izatea, udalen interes komunak defendatzeko eta herritar guztien mesedetan aurrera egiteko aukera ematen duena. Bigarren idei bezala, azpimarratu nahi nuke udal finantziazioaren nahikotasuna eta baldintzari gabekoa izatearen garrantzia. Gaur, urrats garrantzitsua ematen ari gara udalek finantziazio iturri berri bat izateko. Urte luze asko pasa dira azken udal zerga indarrean jarri zenetik. Baina gaur, aurkezten dizuegun ordenantza honek, beste elkarte autonometan gertatzen ez den bezala, udalen finantziazioa hobetzeko tresna bat izango da. Katalunian eta Balear uhartetan autonomia elkarteak baitira diru honen onuraduna. Euskadiko elkarte autonomoan diru hau zuzenean udalentzako izango da. Beraiek bere autonomi eta erabaki politikoen baitan, inongo baldintzarik gabe erabaki dezaten zein helburuetarako erabiliko den. Zerga berriak aukera emango du 3 lurraldetan indarrean dagoen finantza eredua sendotzeko eta udalerriak jasandako aldaketa eta turismoaren fenomenoari hobeto egokitu eta erantzuteko. Azken batean, sare sendogoa, egonkorragoa eta etorkizuneko beharrei erantzuteko gaitasuna handiagoa duena eraikitzen ari gara. Eta 3. mezu bezala, zerga hau funtsezkoa da Euskal Udalak hurbileko eta funtsezko zerbitzuak publikoak sendotzeko. Ez turismorako baliagarri osagarri gisa, baizik eta herritar guztientzako bizitza kalitatea eta aukerak bermatzeko dituen oinarrizko zerbitzuen egitura gisa sendotzeko. Besterik gabe eta jakinaraziz saio guztia gehiena euskera zergoela eta bapateko itzulpen zerbitzua egongo dela, jakinarazita, hitza Monika Martinez eta Iñaki Galdean hori emango dit. Mila esker zuen arretarat. Egunon, zerga turistikoak arautzen duen arau forala gaur argitaratu da Gipuzkoako aldizkari ofizialean, eta zuen udaletan zerga martxan jartzen laguntzeko ordenantza fiskalaren eredua prestatu dugu, Eudeleko zerbitzu teknikoek eginda, hau da baliabide propioekin egin dugu, eta 3 lurraldetako teknikariekin kontrastatu dugu. Ogasun eta ekonomia arloko teknikariekin hain zuzen ere. Beraz, gaurko helburua ordenantza eredua aurkeztea, azaltzea eta komentatzea izango da. Eta hasi baino lehen, esan nahi dizuet, erabiliko dudan aurkezpena
bukaeran posta elektronikoz bidaliko dizuegu, bai? Bueno, hasiko gara aurkezpenarekin. Bueno, ordenantzarekin hasi baino lehen, arau foralean agertzen diren aspektu batzuk komentatu nahi ditut. Intro. Hemen ez? Vale. Bueno, esan duen moduan, arau foraleko aspektu batzuk komentatuko ditut ordenantza hasi baino lehen. Zerga turistikoa zeharkako tributua da, erreala eta berehalakoa. Derrigorrez aplikatzen dena udal guztietan, bai? Gero ikusiko ditugu berezitasun batzuk, baina hori horrela da. Gaur argitaratu egin da Gipuzkoako aldizkari ofizialean, beraz, bihar indarrean jarriko da. Eta ondorioak 2027an hasiko dira. Horrek esan nahi du 2027ko urtarrilaren batean ordenantza guztiak onartuta eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuta egon behar direla. Hori horrela ez bada, hau da, ordenantzak data horretan, komentatu data horretan argitaratuta ez badaude, ondorioa zein da. Gehieneko tasak aplikatuko dira. Arau foralean agertzen dira ostatu bakoitzerako aplikatu behar diren kargatasak, horkilaren kargatasak, eta maksimoa aplikatuko litzateke. Beraz, hori gaur argi geratzea garrantzitsua ikusten dugu, eta, horregatik garrantzitsua da ahalik eta lasterren ordenantzaren tramitazioarekin hastea. Como decía, vamos a empezar comentando unos aspectos concretos de la norma foral antes de empezar con la ordenanza, que nos van a ayudar un poquito a entender mejor o a seguir mejor la explicación. El impuesto turístico se trata de un tributo real, indirecto e instantáneo y es de aplicación obligatoria en los ayuntamientos. Se ha publicado hoy en el Boletín Oficial de Guipúzcoa la norma foral, por lo tanto, entra en vigor mañana. Los efectos surgen a partir del 2027. Esto quiere decir que para 1 de enero del 27 las ordenanzas fiscales deben estar aprobadas y publicadas en el Boletín Oficial de Guipúzcoa. ¿Qué pasa si no es así? ¿Qué pasa si las ordenanzas no se aprueban en fecha? Bueno, pues se aplicarían los tipos máximos. Entonces, este es un mensaje importante que queremos que llegue a todos los ayuntamientos. Es importante empezar con tiempo la tramitación, en previsión también de que pudiera haber alguna reclamación que alargara el proceso, hacerlo con tiempo. También teniendo en cuenta que ahora llegan también vacaciones de verano y demás. Entonces, este es uno de los mensajes que queríamos comentar antes de empezar con la ordenanza. Orain ordenantza fiskalaren eredua azaltzen hasiko gara. Zein da zerga egitatea? Zer zergatzen du zerga? Establezimendu turistikoetan ematen diren egonaldiak zergatzen du. Hainbat establezimendu turistikoei aplikatzen zaie. Klasikoak, hau da hotelak, pentsioak, kanpinak, landa turismoa bebai, hau da nekazaritza turismoak, aterpetzeak, eta
erabilera turistikoko etxebizitzak ere, bai osorik alokatzen direnak eta baita logelaka alokatzen direnak ere. Badago kasu berezi bat edo kasu konkretu bat, eta da gurutza ontzi turistikoen kasua. Okerez banago bakarrik Pasaiari dagokio kasu hau, baina, bueno, arau foralean azaltzen da eta ordenantza ereduan ere agertzen da. Hori ikusiko duzue, ordenantza ereduan urdinez jarrita dagoela, honi dagokion testua. Beraz, udalari ez badagokio, hori kendu behar duzue. Hori bai, bale? Beraz, okerez banago Pasaiari. Ez da aplikatzen gurutza ontzi turistikoaren hasieran edo amaieran. Ez da aplikatzen, bakarrik trantsizioan aplikatzen da eta 2 egun baino gehiagoko egonaldia gertatzen bada. Beraz, aurreikusten dugu nahiko residuala izango dela egoera hau, baina, bueno, jakin nahi zuen hor dagoela eta ez badagokizue kentzeko, bai? Bueno, salbuespenak ere badaude, konkretuki 6 salbuespen ematen dira, bai? Adin txikiko pertsonak badira, ezgaitasun edo menpekotasun pertsonentzat, pertsona bat lagunduta ere, osasun egoera bada, pertsona bat lagunduta ere, ikasketak edo ikerkuntza kasuetan ere, edo ezinbesteko kausengatik egiten diren egonaldiak ere. Como decía, se contemplan 6 situaciones que pueden estar exentas del impuesto, de las cuales 4 de ellas, para su justificación, claro, estas situaciones deben justificarlas el sujeto pasivo. Entonces, en 4 de ellas es necesario que el sujeto pasivo complete una declaración responsable. Entonces, para eso, desde UDEL estamos preparando unos modelos que os haremos llegar pues, a la mayor brevedad, que estén disponibles para vosotros. Bueno, jarraitzen dugu. Sujeto pasivo, sujeto pasivo y los responsables solidarios. Bueno, pues en este impuesto el sujeto pasivo es el contribuyente, la persona que se aloja en el establecimiento, es quien paga y justifica las exenciones en caso de que sea el caso. Paga el alojamiento turístico, que es el sustituto del contribuyente, y es quien debe autoliquidar el impuesto trimestralmente y pagarlo al ayuntamiento. Y también debe de conservar pues, la documentación que se genere en relación con las exenciones y los datos relativos al impuesto. Y bueno, el ayuntamiento es quien cobraría. Está la figura del responsable solidario y bueno, pues aquí estarían pues, las agencias, las plataformas de reserva y demás. Pues bueno, pues saber que esa figura existe y que responde solidariamente de la deuda. Bueno, zerga oinarria, bai, la base imponible. La base imponible está compuesta por los días de estancia o fracción. ¿Qué quiere decir la fracción? Que no es necesario que se pernocte, sino que, bueno, si son unas horas, pues también se devengaría el impuesto. En este caso, solamente se computan los 6 días de estancia. ¿Qué ocurre, por ejemplo, si una persona se aloja durante 10 días en un establecimiento turístico? Pues que solo abonaría el impuesto por los 6 primeros días de estancia. Entonces, es un impuesto que se calcula fácilmente, o sea, realmente tiene una base imponible, que son los días de estancia, un tipo de gravamen, que ahora veremos cómo se establece, y la multiplicación de esto pues daría la cuota tributaria. Realmente es sencillo.
Bueno, kargatasak, zergakota, obariak. Hemen daude udalak hartu behar dituen erabakiak, ¿bai? Estas son las decisiones que debe tomar el ayuntamiento. Entonces, por un lado están los tipos de gravamen. La norma foral para cada tipo de establecimiento establece una horquilla de tipo de gravamen. Por ejemplo, pues, bueno, los que más pagan son los cruceros turísticos, pero bueno, ya hemos dicho que afectaría al caso de Pasaia. Luego, por ejemplo, si son hoteles de 5 estrellas, bai, hotelak eta bost izarreko hotelak, 4,5 eta 6,5 euroko tartean daude. Hor, udalak erabaki behar du zenbateko kargatasa aplikatzen dio bost izarreko hotelei. Eta horrela, kategoria guztietan, bai? Beraz, ikusiko duzu ordenantza ereduan urdinez jarrita dagoela, eta, hori, erabakiak hartzeko momentuan errazteko, ipini dugu horrela. Baina hor erabaki behar duzue, zein da dagokion kargataz. Bestalde, hauek aukerakoak dira, baina obaria edo errekargoa ere erabakian da. Aztertuko dugu obaria noiz aplikatu aldan eta errekargoa ere. Obaria. Bi egoeratan aplikatu alda. Adibidez, 25 ostatu plaza baino gutxiago, 25 edo gutxiago ostatu plaza dituzten udaletan. Bai? Hauek zuzenean obari arte onartu aldute. Gure datuen arabera, egoera honetan 17 udal inguru zaudete, bai, Gipuzkoan. Horien artean, Ernialde, Albistur, Alegia, Noeta, Agaltzizketa, Altzaga, Orexa, Antzuola, Gaztelu, Ikastegieta, Larraul, Altzo, Legorreta, Beitama, Pasaia eta Zizurkil. Beitu, Pasaia dau talde honetan, hau da, obaria onartu aldu, eta gainera buruzantzi turistikoen kasuan, bai? Komentatzeko. Beraz, kasu hauetan, zuzenean aprobatu alduzue obaria. Naiz eta euneko obaria onartu, kargatasak onartu behar dira ere. Ze hau urtero berrikusi behar duzue. Obaria izateko baldintzak betetzen diren edo ez, urtero berrikusi behar da. Beraz, urteren baten ez bada baldintza betetzen, edo udalak erabakitzen badu obaria ez aplikatzea, ordenantzaren aldaketa egin beharko zenukete, eta kargatasak onartuta egon beharko ziren, bai? Hau da, lehenengo kasua. Badago beste egoera bat, eta zein da, intentsitate turistikoa 1% baino gutxiagoa bada, eta 75 ostatu plaza edo gutxiago dituzten udaletan. Zer da intentsitate turistikoa? Bueno, hau da ratio bat. Arau foralean agertzen da, 3. artikuluan 8. puntuan, hain zuzen ere, eta ratioa zelan kalkulatzen da. Hartzen dira, udalean dauden ostatu plazak, eta zatitzen dira udaleko biztanle kopuruekin. Horrek ematen du portzentai bat, eta 1% baino txikiagoa bada, eta 75 ostatu plaza edo gutxiago badaude udalean, obaria onartu ahal da ere, 100% arte. Gure datuen arabera, kasu honetan, Gipuzkoan, 6 udal egongo lirateke, bai? Aritzabaleta, adibidezeko, 0,5eko intentsitate turistikoa eta 36 ostatu plaza, bai? Beraz, Aritzabaleta, Andoain, Villabona, Urretxu, Ordizia eta Bergara. Onartu dute, 100% obari arte. 100% arte obaria, parkatu.
Izen alda, 80koa, 30koa, udalak erabakitzen duena. Bai? Bestalde, errekargua. Errekargua 50% arte izen alda. Eta errekargua onartu eskero, establezimendu guztiei aplikatuko zaie. Bai? Guztiei. Noiz aplikatu alda errekargua? Kasu honetan ere, bi egoeratan aplikatu alda. Lehenengoa esaten dut, baina ez dira bata edo bestea. Baldintzak betetzen badira, aplikatu daiteke, bai? Beraz, 750 ostatu plata edo gehiago dituzten udaletan, zuzenean aplikatu ahal duzue errekargua. Beraz, gure datuen arabera, zeintzuk zarete 10 zauzien, eta, horien artean, Deba, Oiartzun, Mutriku, Zumaia, Aia, Irun, Orio, Hondarribia, Zarautz eta Donostia. Bai? Horietan, nahi izan ezkero, errekargua, 50% arteko errekargua aplikatu bat duzue. Bai? Eta badago beste egoera bat, non errekargua aplikatu alde. Eta zein da, intentsitate turistikoa 10% edo handiagoa denean, ja komentatu dugu zelan kalkulatzen den ratio hori, bai? Eta 500 biztanle baino gehiago, 500 biztanle edo gehiago dituzten udaletan. 5.000. Barkatu, 5.000, hori da. 5.000 biztanle edo gehiago dituzten udaletan. Kasu honetan, baldintza hau ez da beharrezkoa, ez da aplikatzen. Zeia, baldintza hauek betetzen duzuenok, badituzue 750 ostatu plata baino gehiago. Beraz, hor dago, arau foralean dago, baina hori. Ez dago efektu. Beraz, esan dudan moduan, tal y como he dicho, estas son las decisiones que tiene que tomar el ayuntamiento, ¿bai? Kargatasa eta hori, bai, kargatasak derrigorrez, onartu behar dira, eta aukerakoak obaria edo errekargu. Eta errekargua aplikatzen bada, alojamendu turistiko guztiei aplikatuko zain. Jarretzen dugu kudeaketarekin. Kudeaketa telematikoa izango da. Eta, horrek zer dakar edo zer izango da beharrezkoa, kudeaketa gestio telematiko bat egitea. Horretarako hitzerekin bilera batzuk izan ditugu, eta baita eskatu zaio iferi martxan jartzeko garapen teknologiko hau. Beraz, espero dugu 2027ko prest egotea, dena den horre hilabete batzuk gehiago dituz, ze lehenengo autolikidazioa izango da apirilean. Ez dut komentatu, baina 3 hilabetero egin behar da autolikidazioa. Beraz, 2027ko lehenengo autolikidazioa apirilean izango da. Eta, hori da beste erronka garrantzitsu bat, autolikidazio telematikoarena, eta hori, jakin nahi zuen, martxan jarriko dela. Jarraitzen dugu. Eskumenak, eskumen guztiak udalari dagozkio, las facultades competenciales le corresponden al ayuntamiento. Kudeaketa, inspekzioa, likidazioa, rekaudazioa, eta, eskumen guztiak udalarenak dira. Beraz, gure aldetik, ordenantzari dagokiona, hau izango zen guztia. Gero, Josebak komentatu duen moduan, galderak egiteko aukera izango duzue.
Bueno, oraindik, hemendik aurrera zer, zeintzuk dira aurrengo urratsak. Komentatu dugun moduan, komeni da ordenantzaren tramitazioa lehen martxan jartzea. Epeak estuak dira, laburrak dira, eta denbora behar izango duzue ordenantza onartzeko. Beraz, ordenantzan, alkatetzari ahalmena ematen zaio autolikidazio eredu ofizialak onartzeko eta erantzukizunpeko adierazpenak onartzeko ere. Beraz, esan dudan moduen, erantzukizunpeko adierazpen ereduak zuen eskura jarriko ditugu ahalik eta lasterren. Bale, bestalde, garapen teknologikoarena. Bueno, espero dugu, paraleloki garapen hori martxan jartzea eta prest egotea datorren urterako ere. Eta zuek bai erabakiak hartu ahal izateko informazioa behar izango duzue. Bai, eteko informazioa, beate, bai? Eta, eustatetik, bai? Informazioa berko duzue, aznorketa bat egiteko zuen udalean eta erabakiak hartu ahal izateko informazio horrekin, bai? Eta, beste puntu garrantzitu bat, sektoreekin kontaktuan edo komunikabide kanal bat irekitzea, datorren urtean indarrean sartuko den, jarriko den zerga, azaltzeko zeintzuk diren euren beharrak eta bat, bai? Ze ez dugu ahaztu behar, zerga berri bat dela, eta hori jakinaraztea lagungarria dela, bai? Bueno, como decía, ahora pues tenéis un modelo de ordenanza para iniciar el expediente, ¿verdad?, de aprobación. Y bueno, sí queríamos comentar otras cosas a tener en cuenta, ¿no? En la propia ordenanza se habilita la alcaldía para que apruebe los modelos de declaración responsable y de autoliquidación. Entonces, pues bueno, pondremos a vuestra disposición unos modelos de declaración responsable que estamos preparando y bueno, pues para facilitaros esa labor también. Por otro lado, el desarrollo tecnológico. Ya hemos dicho que es un impuesto que se autoliquida trimestralmente de manera telemática. Entonces, para que esto sea posible, pues es necesario un desarrollo tecnológico. Hemos tenido reuniones con IRCE, también se le ha solicitado por escrito que ponga en marcha el desarrollo tecnológico para que a partir del año que viene esté disponible para los ayuntamientos. Aquí sí que contamos con un poco más de tiempo, porque ya hemos dicho que las ordenanzas tienen que estar aprobadas para 1 de enero del 27, pero para lo que es la primera autoliquidación contamos con 3 meses más, porque esta se hará en abril, 3 meses y... Entonces sí, contamos con 3 meses más. Y luego es importante que tengáis acceso a la información para la toma de decisiones, tanto por parte del Eustat, del REACE, para que podáis hacer una valoración pues, de los ingresos estimados, para que podáis valorar si queréis aplicar un recargo o queréis aplicar bonificación o no queréis aplicar nada. Pero bueno, es importante que tengáis estos datos para que podáis hacer esa valoración. Y luego, pues bueno, sería bueno una apertura de un canal informativo con los establecimientos turísticos, porque bueno, es un impuesto nuevo, habrá dudas, habrá preguntas y bueno, creemos que facilitaría un poco la puesta en marcha del nuevo impuesto que viene para el año que viene. Bueno, gure aldetik, hau izan da guztia. Galderarik izatekotan, deitu aldozu eudelera, eta lugun einean lagunduko zaituztegu. Dena den, ez dakit, txatean orain galderak egiteko aukera badeko zaitza. Bueno, si no te gusta, Bai. Bale. A ver, lehenengoa zer dago, gorago? Bale. Eta 75 plaza baino gehiago izanez gero,
ezin da aplikatu naiz eta intentsitate gutxiago izan, ezin da aplikatu. Baldintza biak bete behar dira. Naiz eta intentsitate turistikoa 100% baino gutxiago izan, udala 75 plaza, ostatu plaza baino gehiago baditu, ezin du aplikatu hobaria. Eta badaude egoera honetan dauden hainbat udal. Bai, badaude batzuk, bai. Bale, hurrengoa. Zer da ordenantzaren jakinarazpen eta erantzukizun ereduak nork bidaliko digu? Eudelek, Foru Aldundiak, hizek, bale. Bai, prestatzen ari gara, ez dakit da, hori gero garapen teknologikoan. Bai, hitz egin saiatzen ari gara, nola bai, eudelek pasako izkizuen eredua, baita ere zuen aplikatibo informatiko horietan txertatuta daitezen, denak eredu berdinekin lan egiteko. Eta autorizazioa berdin. Hori da. Hori da asmoa. Eudelen gaude prestatzen, baina, bai, koordinazio hori zerekin eta egongo. Ez dago galdera gehiago? No? Goi zeki? Guk Mendaron 25 plaza baino gutxiago dauzkagu, baina ez duzu hobari aplikatu dezaketen herrien zerrendan aipatu. Bale, a ber? Zan daiteke? Zan daiteke? Mendaron. Bale, agian zaudete gure zerrendan 0 ostatu plaza daukaten horretan. Dena den ez dakit denak aipatu ditudan, baina hemen ez ditut. Agian zaudete, hemen ditugun datuak etekoak dira. Datos del reate. Eta hori urte hasierakoak dira, eta... Egunero aldatzea erregistro. Bai, hori da. 25. Agian igual egongo da 0ko zerrenda horretan. Edo hor dago? 56. 56? Ez, 56 ez. 42. 50? 50? 12. 52 ditugu hemen. 52. Hordeko esateko. Daro, hori da. Hala ere, orokorrean guztientzako, zenbaldera asko ikusten ditugu zentzu hortan, datua ofizialak erregistro hortan da, erreateko erregistro hortan, eta hor ikusi beharko da, herri bakoitzaren datu ofizialen arabera, zenbat plaza dituen. Ez que esaterako Mendarorik ditu, 36 dira vivienda uso turista. 36 igual hori da... Claro, hori igual ez ditezu kontrolota, baina... Gure datuen arabera, 36 eta logelazko zuek igual kontrolota ez ditezuenak, Eta hortik ikusi dut, Alkiza ez duela aipatu, Alkizak onartu behar ordenantzea, baina salbuetsi ditzazke dituen kopurua. Iñaki. Jakinen gaina, gotaitezen. Bai, eta Mendaro, agroturismo 12, ostatu plaza. Baina batez izango da hori, zer dira viviendas con uso turista. Bai. Eta hori debate izango da, nire ez duk ezakingo. Bai, egura eski hori. No, espera, pero sí. A ber, herriek jasoko aldugu informazioek daukagun plazei buruz, nik ustekabe bat izan dut salbuetzi dezakegunen artean ez garelako agertu. Nor zara... Alkiza. Alkiza, datuak reatekoak dira, guk ez ditugu, hori erregistro bizi bat da egunero aldatzen dana, osea, beraz, bakoitzak hor sartu beharko zeate eta ikusi zenbat plaza ditzezuen. Bai, nahi bali nazue, esteka bat bidali genezakeen, baina zentu gehiagirik ez auke. Hori da, bai, esteka bidali dugu. Eta horre esartzen bazarete, hor agertzen da, eten edo reaten, erregistraturik dauden ostatu plazen kopuru. Hori da datu ofiziala, ojo. Bai. Erregistratuta daudenak. Gero, legezkanpo egon daitezke gauza gehiago, zen ikusi izan ditugu, hainbat herritan. Baina, ofiziala den datua eta datu jokatu behar duzuen datuarekin hori da.
Vale. Urtero egiten du argumentoan. Vale, komentatu. Argitalpena, hori da. Urtero egiten du argitalpenean ikuspuntu da hori. Zin esan gaurkoa, biharkoa eta bar. Vale. Baina, ubari eta dago Eta, argitalpen hori, ubariko, zera, ubariko... Obari aplikatu ahal izateko. Bestela, reate, bai. Vale, ikusten dut beste galdera bat dagoela, nola jakin dezakegu zenbat plaza dituen herriak. Honen inguruan zalantzak daudela. Bidaliko dizuegu gaurko aurkezpenarekin batera, esteka, bai? Reateren esteka. Eta hor, zuen udala sartzen baduzue, jakin ahal izango duzue zenbat ostatu plaza dauden zuen udaletan, bai? Baina hori, komentatu bizia dala, eta karo aldatzen dala. Egun batetik ez dela. Argitapen data bat da, hartzen da. Urtero publikatzen. Bai, hori da. Ofiziala dena, hori da hartu behar dira. Orain, 2006an, 2006an, datorren urtean aplikatuko den ordenantza erabakiko duzue. Beraz, orain, azkenengo datua hartu behar duzue. Bai? Orain dagoen azkenengo. Bai biztenari dagokiona eta baita besteari dagokiona. Hori, bai eta bai errekargua. Zein kasutan, bidaliko gogo esteka. Bai, bidaliko dizugu esteka eta hori ikusi ahal izango duzuen. A ber, Ezkio itsaso, ikus dezakegu zerrendan, Ezkio itsaso ustez ez daukagu kasurik, izan liteke. Ezkio itsaso gure datuen arabera, 18 estatu plaza ditu. Hori da ofiziala dana, gero realitatea bestelako izan daiteke. Baina, bueno, begiratu, gero, zuek begiratu ahal izango duzuen. Gero, registro... Dira etxean. Kaixo, noizko izango dugu izteko aplikazioa eta laguntza teknikoa aurreikusi alda alojamendu. Hori opaldik egin dugu. Bueno, galdetzen digute izteko aplikatiboa noizko egongo da. Bueno, bilera eta onarpena aurreko guaila da aste pare bat egin zan, lanean ari dira, demo baten modukoa ikusi dugu, garapena ez omen da zaila, baino bai denbora beharko dugula eta espero dezagun uda bueltan egin ahal izatea zuentzako izteko aplikatibo horren aurkezpen bat, ikusteko nola funtzionatzen, eta noski eta kontuki alderik zailena da izango dela establezimenduekin harremanetan jartzea eta beraiei azaldu ahal izatea nola martxan jarritzen dan zerga berria urtarrilaren batetik aurrea, nola derrigortasun batzuk bete dituzten, bai dokumentazio aldetik, bai diru bilketarekin, autolikidazioetetik eta diru sarreretetik, udaletxetan, eta beraz, hori udazken aldea ingo dugu. Informazioa emango dizuegu, baina lanen nahi die, eta garapena informatikoki ez omen da zaila, baina gero martxan jartzea eta sektoru guztiek informatuta eukitzea, denbora gehiago emango ditu. Bai, jakin bezain pronto informazioa emango dizuegu. Hemen, galdera bat. Zer komeni da turismo zergaren ordenantza fiskala bera bakarrik onartzea, ala urteroko aldaketekin batera? Denbora emango hori? Hori da, bai? Nik uste hoberitzateke bera. Aurreratzen. Bai, Onartzea horrena, bera. Bai, agian hobeto bera bakarrik eta aurreratu alba duzu, hobeto. Se suposatzen dut, urteroko aldaketak irailean hasiko zarete egiten. Eta zerga turistikoko ordenantza aurreratu alba duzue, hobeto. Eta bera Eta bakarrik. pentsa, iradokizunak, edo reklamazioan egon. Elegiteak egongo direla aurreratzen dugu, Osea, beraz, komeni da, denborakin hastea. Horregatik hasilea, arau forala onartu bezain pronto, ordenantza eredu hau ematen eta saio hau egiten, antolatzen, denbora izan dezazuen tramitazioarekin, ordenantza berri honen eta zerga berri honen
tramitazioarekin hasi ahal izateko. Hori horregatik egin dugu horren azkar. Eta gainera ematea aipamen berezi bat, jakin dezan jendeak, zer aplikatuko dena, eta nik hori emango nioke alako... Baina kontukatea, erabaki politiko batzuk hartu beharko direla, urkilan zer tartetan tokatzen zeaten, obariak ote daren, eta rekarguak ote daren kasuan kasuko. Hemen dago beste bat, zergadun ordezko, hau da, DLI, pisu turistiko jabei, nork emango die zerga honen berri, eta aplikazioari buruzko informazioa. Bueno, zerga honen berri, zuek eman behar duzue. Udal bakoitza, bere udalerrian dauden establezimendu turistikoei jakinarazpena, alako komunikatzeko bide bat sortzea, ez dakit. Hala ere, aplikatiboaren inguruan da pixat azalpenak emateko baltzu soziedade informatiko desberdinekin izbekin zuen kasuan komentatu genduen eta proposatu genien hau honen berri eman beharko zaiela estabilize genduen eta ezakit ingo dugun beraien patronalen bitartean edo elkartea bitartean, baina hori aurreikusita dago hori bai. Zeana, ezin diegula deialdirik luzatu aplikatiboa indarrean edo diseinauta egon arte. Honek izatu duena bat ez etxibitzeko... Hori ez da indarrez. Hori oso zaila. Baina oso gertan egin ardura da, egin zena, baina nik bai egin nukalako... Kampainatxo bat, baina erantzukizuna eta ardura beraiena da, ez da aztu. Hori da, errazteko... Hori da, laguntzeko, denok laguntzeko gare, zerga berri bat martxan jartzeko, baina erantzukizuna beraiena da, aztu bat. Hori da. Beste bat, zerga egitatean erromesen aterpetzeak sartuko lirateke, irabazi asmorik gabeko elkarteak dira, uste dugu ezetz. Aterpetzeak izan da... Bai, izaten dira ze aterpetzeak, badaude austatua turistikoen artean, badaude. Baina, garbi euki dezazuen gauza, zerga persona bakoitzak ordaintzen doz. Itzen dona, aterpetxea da diru hori ditu eta udaletxean sartu, ez da aterpetxek ordaintzen diru bat, baitek eta hor, pasatzen dien erromesei, kobratzen zaien diru bat, 0,75 gauero, eta gero hori, diru bilketa hori guztien da, aterpetxeak udaletxeari dirutarren golioke. Ulertu ezazuen, ez da zerga berri bat aterpetxearen gain, baizik eta erromesen gain. Bai? Honek izan duen ezatzen duako baldin bada. Erromesak horrein bilkeguen eta hori. Beste bat. Reateko datuen arabera Ordizian 25 plaza baino gehiago daude. Eta komentatu duzue 25 baino gutxiago daudela. Zein da zuzena? Horrela esan badut, erratu egin da, zen nik hemen ez daukat... Ordizien? 90 bat. Bai. Guztira dira. Ordizian ez daukat 25 baino gutxiago zerrentan. Esan dugune izan dela, interesade turistikoa uneko bata baino gutxiago dela. Horrezatik konbetatu du hori, baina ez. Hori da, bai, azaltuko dut berriko. Bale, Ordizia ditu 60 bat estatu plaza. Baina dituenez, 75 baino gutxiago eta gainera bere intentsitate turistikoa 100 bat baino gutxiagoa denez, posiblea da hobari aplikatzea. Hori da... Baina ordaintzen da la voluntad. Vale. Egunon... Ez que ikusi beharko dagoen horrek igual estaletu turistiko te den. Igual ez da horrela hartuko. Igual ez da horrelaten. Ikusi beharko dena erraten dagoen ala ez. Ez da, kantera bat, nola jakin detzakegu herrian egon dela, ez badute bertan lo egiten. Ez, baina egonaldia egon behar da, hau da, tiene que haber una estancia en el esto. Egonaldia egon behar da, bai? Hori hotelean ordaintzen badu egonaldia, dagokiona, egun bategatik, baina hor sorpetzea sortzen da, bai? Horrela da bidea, bai? Establezimendu turistikoen bidez.
beraiek gorde behar dute informazio hori, zuek gero ikuskatu nahi bali mazue, jakiteko zenbat pertsona pasadien, 3 hilabeteko hori hortan, eta, bueno, kontrola... Naiz eta ordu beteko egon handia izan, hori da, gau bat, horrein beharko dute. Baina, bueno, hori dira salbuespen batzu izango direna. Bai. Ordenantza fiskal, beste galdera bat, ordenantza fiskalaren aldaketa orain hasiko gara prestatzen. Fiskalen, orokorrean. Hala bertan zertatu dezakegu ordenantza berri hau, ez da? Ez daukagu aparte onartu beharrik. Orain hasten bazerete? Bai, hori da beste ordenantza bezala. Bai. Sartu hori eta gero besteak ere, bai, dana batera. Hori zuek ikustu. Bale, izaten dugu. Zelen esan duzue, bertan lo egiten ez badute, ere egun bat bezala kontatzen dela. Fracción del día sin pernoctar. Bai. Baina hori hotelean... Erregistratuta dago, egon da hor, ordu beteko ez da egiten. Altzalde bate, pute mali matzaute bate asista bat botatzea, ez duzu gaue pasa, baina egun bat ordeintez hotelen gatik, eta zerga zorpetzea sortzea. Hori da. Naiz eta 24 ordu ez pasatu, ordu batzuk bat dira ere, hori hotelean geratuko da erregistratuta. Hori da. Obariaren kalkuloa nola egin behar da? Ez zaigu argi geratu. Bai. Obaria aplikatzen zaio kuotari. Hau da, lehenengo, kuota, hau da, zerga oinarria, bide kargatasa, horrek ematen dugu kuota. Zenbateko bat. Kuotari, zuek erabakitzen duzuen obaria aplikatzen zaio. Hau da, demagun. Horrela da. A ber, kuota 1000 eurokoa baldin bada, demagun, eta erabaki duzuen obaria 150koa bada, 1000 eurori 150ko obaria aplikatuta, 500 euroko ordenketa. Bai, hori da kontua. Hau da, obaria aplikatzen zaio kuotari. Eta pertsona bakoitzari. Obaria izan daiteke euriko eunera arte. Bai, hori da. Hortik franja horretan erabakitzen nahi duzuena. Euneko bera, euneko euna erabakitzen bada, hor ez dago autorizazio behar. Eta, bueno, hori da gertatuko dela. Hori bakoitza ikusi beharko dutu. Ez da egin behar, baina, Vale. Baina gutxiago baldin bada, obaria, bai egin beharko da autorizazioa. A ber, beste Behobia, badugu Behobiako klub bat, ekonomia jardueren gaineko zergan, alta emanda dagoena. Ostatu zerbitzu gisa eta bat. Gure ustez, zerga egitatearen barruan sartzen da, ez da? Begiratu. Erregistroan ikusi beharko litzateke lehenengo gauza, eta, konturatuko zaten bezala, ezin ditugu banan kasu guztiak aztertu, zen bezala, herri bakoitzaren kasistika sartzen bali magea, hemen ez ditugu, eman dizakezugun erantzunak oso bapatekoak dira, eta azterketa sakonago bat beharko lukete, nik uste lehenengo gauza izango litzatekela klub hori erreateko erregistro hortan jasota dagoen ikustea, aztertzea, eta zalantzarik egin jarraitzeko balimani duztoike, kaldera luzatzea. Goia, agertzen dira ikuskaritzan bidez ere, alta daiteke. Ikuskaritzan bidez, nahiz eta ez egon, alta daiteke. Kontukatea, zerga berri edala, martxan jarriko deula datorren urtean. Utxune asko egongo dira, badakigu kasu askotan datu falta egongo direla, bereziki etxebizitza eta alokamendu turistikoen kasuan, hor, gune gris edo utxune handi bat egongo dela, baina, nik uste garrantzitsua dena martxan sartzea, mekanika ezartzea, eta poliki-poliki, urten poderio, beste zergatan gertatuan bezala xe, hau hobetzen, txupuntzen, eta mekanizatzen zugo behala. Kasu hauek, martxan jartzearenak argi eta normalak dira, baina, garrantzitsua dena da, argi daukeuna hori implementatzea, eta ez olako nabarduretan galtzea, bai? Eta kaldera besterik ez dut egingo ez balitz,
jakina, esan dituguna, aurkezpena bidaliko dizuegu, hor bertan txertatuko dugu erreateko esteka, egiazpatu dezazuen zer nolako zenbat establezimendu jasota daren ofiziala, alegia, eta eskerrak eman zuen arretagatik eta zuzendutako denboragatik. Eta beste bat arte, seguru nago, aurreago berriz egon beharko gehala honen inguruan hitz egiten. Vale, venga, mila esker denoi, apur. Agur, eskerrik asko. Sin perder